Arratzalde hon berriz. Abixak irotu dugu mai ingurua. Nik egia esan, beldur pixka da nun, mai inguru honen ingurun. Ez da bedagatik nik uste beti dala, beti dala positiboa. Baina bai, denbora gati, berez denboazo benekan itzeteko, ezaketain motz gatuko gehan, o ez, bale? Saiatuko geha ordu bete inguru nola iten mai inguru hau, bai? Ni saiatuko nahi zalek eta isilina hoten, kosta itezait, eta noskizuei ematen hitza. Puntu ezberdinak prestatu ditugu mai inguru hontan lantzeko, baina eko gunduke lehenbizi hemen eseita duenak ezakitanak ez dituzuen, lehenbizi eskatuko jat igual, orkezpen txiki bat egitea norberana nundikan datorren, erlazio mota duen turismoarekin edo euskalgintzarekin egotzen egoen txaipatu dian bezala, eta gero sartuko gani uste egunean zer hitz egiten jungean puntu ezberdinetan eta saiatzenea erantzun batzuk bila ditzakegun lehen jarri ditugun galdera batzun ingurun, bai? Horrun, nahi zuen lehenengo aldia da mai ingurua gidatzen detena, osea, zehuzek gaizkiten garet, barka jazu, Horrun nahi batzue hasi hemendik areak gotzon zuen burua aurkezten. Zuri, tokatzen zaizu. Ni lehenengoa? Bai. Bueno, bai, kaixo, arratzaldeon guztioi. Ni Iker Goiria naiz, eta Foru Aldundiko turismo zuzendaria naiz. Egia esan hasi berria naiz, oindala 3 hilabete hasia, eta gaina hori zuzendaritza berria eta gauzak definitzen. Beraz, hori da, ez? Turismo munduarekin erlazio bat izan nuen bere egunean, turismo enpresa bat izan nuen, eta hortik ere badator pixkat esperientzia eta eskarmentua, ez? Eta besterik gabe. Ester? Ni Ester naiz, Zarauzko turismo teknikaria. Turismo ikasi nun Donostian. 86an lanean hasi nintzen, hemen Orioko kanpinen, ikasten nahi nintzala. Horren ondoren lan asko inditut, beti turismoan egon naiz, gida bezala Donostian, itzultzaile bezala baita ere, hotel batian, lan asko inditut. Eta 2003an Zarauzko turismo bulegoan hasi nintzen, plaza atera nuen, harreran egon nintzen 2009 arte. 2009an askok ezagutzen dezuen Ana Mari jubilatu nintzen eta erreleboa hartu nuen, eta ordu ezkero hango turismo teknikaria naiz. Euskaldun berria, eta 2 pasio ditut nire familiaz gain, eta dira turismoa eta euskera. Bueno, ni Durre Lukas naiz, lehenik eskerrak eman, antolakuntzai olako foroak martxan jartzeagatik eta gu gonbidatzeagatik, eta baita ere zuei, ez? Horren eguna intensoa inda eta baindik hemen aguantatzeagatik, ez? Orduan, albadezue aportatu, seguraski eskertuko degula. Bizi-biziki enpresako kidea naiz, natura turismoa eta iraunkortasuna lantzen dugun enpresa oso txiki bagea, 10 urte daramazkigu lan ezberdina egiten, eta, gure lan ildoetako bat beti izan da nolabaiteko hausnarketarako eta beste edo eredu berriak ekarriko zituen markoak sortzea. Hortarako hain dela 8 urte aktibatu jardunaldiak antolatu genitun, eta nik uste aktibatu jardunaldia dialagu gaur hemen egotean arrazoia, ez? Lehengo urtean ez, aurten urte hasieran, otsailean ospatu zian jardunaldiak, eta bertan turismoa eta euskeran inguruko saio bat egin zen, ez? Bertan, gaur hemen egon dian ponenteak ere izan genitun, eskerrak eman aprobetxatzen dut Itxasori, Manoli, Esti, Josune, jende ezberdina gontzan bere proiektua aurkezten, eta hor asmoa izan zen, hausnarketarako bidea abiatu eta nolabait martxan zeuden
dinamika edo intzian lan hoien behintzat berri edo maigaineratze bat izatea. Kontuan hartuta urten ere zala hizkuntza indigenen nazioarteko urtea. Orduan, pixka bat borobiltzen zala, pixka bat gai hori. Orduan, pixkat kontestualizatzeko ere, bizi-biziki zergaitik dago hemen, eta igual zuek jakingo bezute gehiago euskera eta turismoan inguruan, baina guk pixka bat jardunaldi horiek nahiz eta naturturismoan enfokatu beti beste alor batzuk ere landu nahi ditu konstiente galako turismoak, gizarteko esparru guztietan eragina daukala eta hori trasladatu behar degula, ez? Ni Gotzo Marantian naiz idazlea, gurasoa batez ere, gero beste guztia, Mirenek gonbidatu ninduenean ekaina zen, enuen oso ondo aurrikusi, bihar Berritxarraken azkeneko 2 kontzertuak ditugula, ni azkeneko 12 urteetan Berritxarraken komunikazio arduraduna naiz, eta oso ez dut etorri naiz, eskerrak mai ingurua den eta ez hitzaldia, bestela enuen ezer ganorazkorik esateko, orduan nik ekarriko dut kulturgintzaren ikuspuntua, eta kulturgintza nik euskaraz ulertzen dut, eta beraz euskalgintza eta herrigintza ikuspuntu bat ekartzen ahaleginduko naiz. Oso, nik uste abian jartzeko, pixkat hasieran hitzen dugunaren harira, bai pixkat galdetu ezagutu agian hasieran Zarautz edo aldundi igual hor ardura pixatek gehiago takazue, enpresa pribatuak noski eta kulturak ere, baina beste maila batian. Pixkat aipatu, zertan ari geran egiten gauza batzuk aipatu dira, azaldu dira, euskara eta turismoa uztartzeko, ez? Zer egindan, zergatik lehen aipatu dugu ez dut uste gauza hau berria dan ikan, doain hasi geana euskara eta turismoa uztartzen, zer egindan eta zer egiten ari geran euskara eta turismoa uztartzeko, ez? Gero aurrerago hitz egingo dugu, eta hortik haratago zer gehiago ere, nahi dut egin biziz, zertan ari geran orain? Zer egiten dan? Ikusi ditugu lehen adibide batzuk, ez da zer... Bai, ez dakit. Lehenik eta behin azpimarratu nahiko nuke, azken urte hauetan oso sintonia honean aire galera lanian Euskarako departamentuarekin. Eta aurrera pauso handiak lortu ditugu elkar lan horri esker. Zarauzko kasuan baita ere azpimarratu nahiko nuke gure plan estrategikoa, 2018an onartu genuen plan estrategikoa, bize ereduan oinarritzen dela. Bize da munduko turismo erakundeak gomendutako eredu bat, jasangarria dan eredu bat. Bize, dia 4 letra, V, visitors, I, industry, C, community, eta E, environment. Hau da, bisitariak, industria, bertakuak, eta ingurunea. Ingurunea zentzu zabalean ulertuta. Hau da, gure kultura, gure tradizioak, eta nola ez, gure hizkuntza barne ez. Eta hori importantea da, asko hitz egiten da, turismo ereduari buruz, erakundetatik bultzatzen egin turismo ereduari buruz, baina kontuan hartu behar da baita ere barruko lan potente bat iten nahi gehala eta jasangarritasuna importantea dela guretzat. Eta Zarauzko kasuan plan berri honetan euskerak leku handia dakala. Ez dakit, adibide bat asko eman ditzakegu, pauso txiki batzuk eman ditugu bizibilidadea emateko euskerari adibidez, folieto guztietan agertzen da, folieto guztietan iten diogu aipamena euskerari. Mezua ere, ez dakit nola esan, modernizatzen saiatzea, ez hitz-egitea bakarrik hizkuntza zahar bati buruz, antzinako hizkuntza bati buruz, transmititu nahi deuna da euskara bizirik dagoela, euskaraz bizi garela,
Zarautzen, 174 euskalduna da, 111 euskaraz ulertzeko gai da, beraz, herri euskalduna gea, eta hori agerian jarri nahi deu, eta bizibilitatea eman nahi diogu. Folletotan, web horrian, anekdota txiki bat norbaitek aipatu du gaur goizian, adibidez euskarari buruzko mezuak hasieran idazten genitun, sortzen genitun euskeraz, euskarako departamentuarekin, kanpotarrei zuzenduta, eta gero euskarako testu hori argitaratzen genuen euskeraz, eta holako esaldi tontuak jartzen genitun, animatu zaitez hitz batzuk ikastera, kaixo esan eta agur esan, eta hori euskaldun bati ezin diogu esan, ez? Mezua ezberdina izan behar da, eta orduan ja, momentu honetan, nahi geha euskaldunei zuzendutako mezuak pixkat aldatzen, baita. Baita ere, Euskarako Departamentuarekin elkarlanian, Zarautzen leheno aipatu da, ekitaldi potenteak antolatzen dira, eta gure lana da euskararen presentzia bermatzea. Saiatze gea, ez da beti erresa, eta ja azken ekitaldi hauetan, azken urte hauetan, iritziak prestatzen dizkiegu antolatzaileei, euskararen erabilera bermatzeko. Zat eskakizuna iten diegu. Eta irizpide horiek egokitzen ditugu ekitaldi bakoitzera. Segun zein zuzenduta dauden edo mezua ezberdina da eta gauzak gehiago edo gutxiago eskatzen dizkiegu. Baina beti eskatzen zaie euskararen presentzia bermatzea. Zarautzen ere, adibidez, jaietako programak eta agendak eta, lehen elebitan argitaratze zian, igual ale bat euskeraz, beste bat gazteleraz, eta momentu honetan, adibidez, jaietako programak euskeraz argitaratzen dira, elaburpen batekin gazteleraz. Egia da baita, euskarri horiek herritarrei zuzenduta daudela, neurri handi batian, baina kanpokoei ere erakutsi nahi diegu, euskara oso garrantzitsua dela guretzat, dela gure hizkuntza. Laburpena beharrezkoa da, beraiek ulertzeko ze gertatzen nahi den. Jonek esan du, jendia dator honera, ondo pasatzera, oporretaz disfrutatzera, eta ez gaizki pasatzera, ez? Ulertzen ez dutelako, edo... Azpimarratu nahi dut ere, bisita gidatuetan ere, aipamena itezaiola euskarari, eta adibidez, Zumaiako adibida, aipagarria dela, ez? Egnima bizia bisitak gure hizkuntza ezagutarazteko, gure kultura eta gure historia ezagutarazteko erraminta oso potentea dela. Eta jendeak eskertzen du. Benetan. Orduan, pauso asko ematen ditugu, dakau adibidez gure gremioan ere, enpresa turistikoekin lan handia egiteko. Aurreiritzi asko daude, turismoa berdin giria, berdin ingelesa, eta konturatu bergea, gure bisitariak neurri handi batean bertakoa diala. 125, Zarauzko kasuan, Euskal Herrikoa, beste erdia estatukoa dela, ez? Orduan, importantea da euskararen presentzia bermatzea. Eta ostalariekin hori lanketa inberdegu, ez? Bize eredu horretan oinarrituta. Eta kuriosua da, justu duela hilabete batzuk, poza handia hartu genuen, ostalariek beraiek eskatu zituztela euskarako ikastaroak beraien langileentzat. Badakigu, ostalaritzan arazo handia dagoela, etorkinak diala gehienetan lan egiten dutenak, eta hori poza handia eman zigun, ez?
12ko talde bat sortu zen, eta 20 orduko ikastaroa entzuten. Eta oan goaz, bigarren fase batera pasatzera, eskainiko jau bigarren maila edo, beste 20 orduko ikastaro bat, eta atea irikiko jau beste langilei baita. Luzatzen nahi naiz, ezkeraztak gauza ezko egiten ditugu, eta bueno, ja dago beste bagai polit bat, ustet UEMak ere, uztarketa, intzula, turismoa eta euskera nola uztartu ere landu nahi dela, eta proiektu bat eskatu zion enpresa bati, gure eskuretara iritsi zen, oso proiektu potentea, polita, eta Zarauztikan aigean lata ematen, proiektu hori aurrera atean nahi deula, usteet UEMaren laguntzarekin eta beste erakundeen laguntzarekin oso proiektu interesgarria izango dela, euskerari bizibilitatea emateko, Zateran joa merezi duen lekua emateko, baina, bueno, ez dakit, euskarak euki behar du bere lekuan, gure euskarrietan, gure bizitzan, eta batez ere bisitariei erakusten diegun horretan, ez? Iker, esango nuke esterrekino bat indizula, ez? Beste erakundeak... Erakundeen laguntza, horregatik Bai, gaina... Horren aria, Ester komentatzen zuen esperientzia gurera ekarri zuten diputaziora, eta guk proposamena egin behar genuen, edo bentsat UEMA gaina bertan zegoen, hartu ingenun pixkat guantia, eta esperientzia horiek edo antzeko horiek bentsat erreplikatu ahal izatea beste udaletan edo beste eskualdetan, ez? Egia esan, guk zer egiten dugun, ez? Esaten zenun. Instituzio bezala, guk geure Euskara Departamentua daukagu, eta arek bere politika sustatzen ditu, eta politika horiek gaina herrigintzan zentratuta daude, eta herritar guztientzako dira. Hori batetik, eta gaina transversalak dira, ez? Eta gu instituzio bezala, komunikazio guztiak, bai euskaraz, bai gazteleraz egiten ditugu, gauza horiek egiten dire. Egia esan, azkeneko legealdian bai, izan daiteke, guri instituzioaren gandik, edo euskararen zentro hori, edo igual pixkat galdu egin zela, ez? Eta, guk orain Oain zertan nahian, egia esan, hartu dugun instituzio bezala, edo zuzenaritza bezala, ikusten dugun egoera edo hartuta. Turismoan, esan nahi. Turismoan zentratzen naiz. Ikusten dut, guk eta lurralde bezala, lurraldearentzako nahi dugun turismo modeloa definitu behar deula. Hori batetik, hori garbi dago. Eta horrek gero errelato bat eman behar digu, ez? Eta gu horren osaeran gaude, puntu horretan gaude, hiru hilabete bakarri daramatzagu, eta lan horretan gaude, ez? Eta horretarako, plan estrategiko bat egin behar dugu, zeinak bizioa, misioa, ekintza batzuk, eta ardatz batzuk emango dizkigun, ez? Eta ardatz horien barruan, euskara bai edo bai dago, eta egon behar du. Ze gaina, beste lurralde askotatik edo gaina erakargarri, punto de vista turistiko bat, ikuspegi turistiko huts batetik hitz egin da, oso erakargarriak gara, oso sexiak gara, euskara daukagulako. Gurea da, eta gu euskalduna gara, eta euskara da. Hortik, eta hori da, giltzarriotako bat, baina ezin du gure ustez, gure uste apalean ezin du bakarra izan. Hau da, jendea, zuek esaten zenuten, jendea oporretan doa, eta edo oporretan goaz danok, eta eroso sentitu behar dugu. Azkenean, empatia puntu hori euki behar dugu, ez? Eta gu kanpora goazenean, bezala hartu behar ditugu beraiek ona datozena. Hori, simil hori nire ustez importantea da, eta egoera horretan jartzea zeure burua oso importantea da, ez? Hor badago,
Bartzelonako Diputazioko teknikari bat oso jakituna, edo nik nire ustez bere bizioa oso gustokoa dudala, da Xabi Font, turismoko jendeak ezagutuko du, eta lenguan esaten zuen, ez? Gauza bat, turismoa bertako jendearen bizitza hobetzeko tresna bat da. Eta aberasteko tresna bat da, ez diruz baizik eta gizartea aberasteko tresna bat da. Eta hori lortzen dugun enean, hau da, gizarte aberats bat lortzen dugun enean, bai kulturalki, bai bizitza mailaren aldetik, gure bizitaria eroso eta aberastuko dugu. Eta hor ematen zuen baita ere turismo sostengarritasunerantz hori hartu berzela, klabe bat bezala. Eta nire ustez hori oso importantea eta horretan lehenengo gu geurea eta aberastu, eta euskararen aldetik gu geure gizartea aberastu, eta gero besteak datozenean hori tresna aukita baita ere lagungarri izan bere gintzako, ez? Idurra zerbait aipatu nazo? Jarraitzen dut, bai. Bueno, zertan nahi gehan aldegun aiten. Nik uste dut hemen denak aigeala aldegun aiten, aldegun lekutik, eta hoi dala abia puntua, ez? Guk mai gainean jartzearena gai hau lehen urtean etzan izan koinziditu zigun urte hori, ez? Edo urte hau ospatzen zala, baina gure aholkularitza bat geha, baina aholkularitza izateaz gain zenbait gune gestioa edo gestionatzen ditugu, ez? Eta ez dugu gestio hori alde batera utzi nahi, ze horrek ematen digu errealitatean ikuspuntua, ez? Bestela galdu egiten da. Eta gure kezka batetik etorri zan, ez? Bisitariari nola transmititu behar diot, zer egin behar dut, ze hizkuntzetan, ez? Eta hori enpresa barruan sortu zan kezka bat da. Goizean ere komentatu da, ez? Baina enpresak seguraski topera daude eta euskeraz jarri behar da, eta nik uste dut turismoa sektorea bat dala transversalidadea nahiko ondo ulertzen duen sektore bat, eta askotan bere ekarpenak ondo hartzen dituna. Gero gauza bada nola egiten da erreixa izateko, ez? Hori da edo nolabait kalitatean neurri bat izateko proposatzen zaion hori. Orduan, aige egiten aldeguna. Nik uste dut hori dala abia puntua bakoitzak, uste dunetik hoberena dala hizkuntzari dagokion gaietan. Eta orokortzearren, nik uste dut orain arte indakoa dala batetik produktuan sorrera, euskararen inguruan, sortu diala adibide ezberdinak, beste aldetik turismo planetan eta estrategietan euskera ere indikatzaile bezala kontuan hartzea, eta hori horren aplikagarritasuna nola izan daiteken ikustea, eta gero beste bat ja gehiago bisitariari zuzenduta, bai marketingari edo indian euskeran inguruko kanpaina ezberdinak, ez? Orduan, nik 3 adar nagusi horiek edo ikusten ditut hain arte indan lanketan, baina nik uste eta abia puntua dela, pixkata lana egiten nahi gehala, ez? Igual, maila teoriko batean lan egin dela, eta orain ja, leheno, ez? Goizean aipatzen zenun, helburua, zein da helburua, ez? Bueno, helburua garbi badaukagunean, guazen sistematizatea, eta nolabaiteko ekintzak zehaztea zein dian, ez? Orain arte, helburua ez badakigu, bakoitzak daukan helburu, eta hemen nik uste elementu klabe badala sentimendua, ez? Zer muitze gaitu gure hizkuntzak eta horren arabera zer egin daiteken, ez? Hemen, gu gaude enpresa pribatu bezala, begi biztanekoa daude, ez dakit gehiago dauden, ez? Igual, hemen egotea ere enpresa pribatuak ere interesgarria da, ez? Segurazki, kezkau konpartintua dala, ez? Baina gure egunerokoak ere edo ez txertatzea gure zenbait kalitateko zigiluetan edo, horrek ere eragiten dula, nolabait ustea, ez? Nik uste denei pasatzen zaigula gure egunerokoan, helburu batzu ditugula, jo gero ez gehala iristen, ez? Orduan, nik uste egoera gaur egun hori dala. Enpatu zuzuek kudeaketa egiten dezutela, harremana saltzeko bisitari, igual eitzen dugu ontaz asko, baina apunteren bat, zer ekartzen dio turismoari euskarak? Ze aportatzen dio? Lehen itzen dugu ez, aberastasuna, gure eskaintza lehiakorragoa egin, bisitari mota bat entzat agian eskaintza. Nola ikusten zute? Zer ekardi ezaioke? Bueno, nik nire liburuari buruz hitz egingo dut. Orduan, niretzat euskarak
eta bere kulturak eskaintzen dio turismoari munduan leku bat. Hori da guk eskaintzen dioguna turismoari edo gurera datorrenari. Baina nik esango nuke gure lehentasuna kulturgintzatik noski beste bat da. Eta horretarako uste dut oso komenigarria dela gaur egungo kulturgintzaren errealitatea ezagutzea, transversala dela esan dau idurrek, eta uste dut oso kontzeptu importantea dela arlo guztietan. Iazko bi inkesta azterketek eman zuten argitara eta ondorio bezala ekarri zuten gu kulturgileok aspaldiko urteetan intuizio susmatzen genuena. Hau da, elkarrek eskatu zion ziadekori, badakizue, eta gero Eko Jaurlaritzak egin zuen beste bat, kultur konsumoa eta ezagutzari buruz, eta bien ondorioa oso berdina da, ez? Eta ondorioa da, Euskalduna bizi dela bere kulturari bizkarra eman da. Irakurtzen duenak ez du euskaraz irakurtzen, musika konsumitzen duenak ez du euskarazko musika konsumitzen, arte disiplina guztietan konsumitzen duenak ez du euskaraz egiten. Esan nahi dut nagusiki, eta euskararen lurralde osoan ari naiz. Orduan guk egiten dugun, orduan, orain dela 10 urte egin genuen irakurketa, iazko datuek ziur frogatu dute, ez, datuetan. Guk orduan esaten genuen gure erronka nagusia kulturzaleak sortzea dela. Guk ez daukagula kulturzale nahikorik, kultur ekosistema osasuntzu bat eukiteko. Gaur egun daukagun kulturzale kopuruarekin ezinezkoa da. Orduan gure helburu izan behar da kulturzaleak sortzea Euskal Herrian. Ez daukagulako nahikorik. Nola landu hori, guk 4 lan hildo proposatzen genituen, bat da sorkuntza modu sistematiko batean lantzea persona baten edozein Euskal Herritarren heziketa prozesu integralean, plazak bermatzea euskarazko kulturgintzari, guk sortzen duguna erakusteko, bai fisikoak, bai internet edo sarekoak, beste bat komunikazioa, guk sortzen duguna Euskal Herritarrenganaino heltzea, bermatzea, eta bestea transmisioa. Transmisioa, eten badago, duela hilabete eskaz egin genuen, azpeiti egin genituen jardunaldi batzuk, eta hor oso argazki argia atera genuen, egoera oso larria da, euskal kulturgintza ez da transmititzen, ez hezkuntza arautuan, ez hezkuntza ez arautuan, ez etxegiroan edo familia bidezkoan. Nola egin aurre horri? Guk proposatzen duguna da, ekosistema bezala aurre egin behar diogula. Ekosistema bezala, esan nahi du, euskal kulturgintzaren ekosistema osatzen dugu hasi sortzaileek, gero antolatzaileek, eta antolatzaileen artean zuek zaudete, adibidez, erakunde publikotako teknikari eta arduradunak, enpresa mundua, herri mugimendutik sortutakoak, horiek bermatu egiten dituzue plazak, edo egin beharko zenituzkete plazak, euskal kulturgintzak bere sormen lanak erakutsi ditzan, konpartitu ditzan bere herrikideekin, kazetariek osatzen dute ekosistema, beraiei esker lortzen dugulako guk sortzen duguna, gure herrikidenganaino helaraztea, eta hezitzaileek, hezkuntza arautukoek, ez arautukoek eta gurasoek, eta noski kulturzaleek. Horrela egin behar diogu aurre, guk daukagun erronka nagusiari, zeina den kulturzaleak sortzea. Horrek ekartzen digun gogoeta, edo niri ekartzen didan gogoeta da, euskalduna bere kulturari bizkarra emanda bizi bada, bere hizkuntzari bizkarra emanda bizi da, beraz bere herriari bizkarra emanda bizi da. Esan nahi dut, euskaldunak ez du Euskal Herria ezagutzen. Eta ari naiz euskararen lurralde osoaz. Hau da, guk daukagun lehentasuna gure arlotik, euskal kulturgintzatik, da euskaldunak bere herria ezagutzea, euskaldunak bere kultura ezagutzea, euskaldunak bere hizkuntza ezagutzea, ze gaur egun ez du ezagutzen. Eta ez dakit, bakoitza iguale izango zarete, arnazgunetakoak izango zarete, ni ere Larrabetzukoa naiz, eta suposatzen da ere arnazgune bat dala, baina nik Euskal Herri oso hartzen dut aintzat, eta nire herritik 20 minutura dagoen milioi bateko metropoli bat hartzen dut aintzat, eta haiek ez dute Euskal Herria ezagutzen. Duela 2 egun egon naiz Galdakaon, eta han Juan Manuel Etxeberria antropologo eta filologoak esan zidan, bere hilobaren ikastetxetakoak joan zirela Santurtziko batzuekin Gernikara, eta Santurtzika haiek lehenengoz
joan zirela Gernikara. Ez zutela Gernika ezagutzen. Eta hori da guretzat lehentasuna izan behar dena. Hau da, guk noski Euskalduna bere herrian turista ez dugu lertzen, kontzeptu hori guk behintzat, ekuazio horretatik kendu egiten dugu, ez da turista, ezin da turista izan Euskalduna bere herrian, hori gure planteamentua da, ez? Orduan, gure helburua zein da, turismoari dagokionez, bueno, oso ondo dago jentea hona etortzea eta oso ondo pasatzea, eta G7koen emazteak joatea espeletara piperra zer den ikustera, zen noski folklore mutua ez du minik ematen. Eta hori Joseba Tapiak esaten du. Joseba Tapia behin baino gehiagotan joan da, gonbidatu dute folklore jaialdietara, eta hitz egiten hasi denean moztu egin diote, hitzek min ematen dute. Orduan, zuk jo trigitrisa eta kantatu, inork ez du lertzen, gero ez esplikatu hori inglesez, katalanez, espainolez, alemanes, zer esan nahi duen, ze jendeari min emango dio. Orduan, hori da askotan kulturgileok daukagun sentsazioa. Gu, folklore bezala erakusten gaituztela, baina erakusten den bertoko folklorea da minik ematen ez duena. Ulertzen ez dena. Dantza, hizkuntza bada, baina noski, Euskaldunok ere ez dakigu sokadantzak zer esan nahi duen, zergatik egiten den, zer jakingo du paristar batek sokadantzari buruz, ez? Orduan, gu Euskarak ematen dio turismoari leku bat, baina eman behar dio Euskal Herritarrari leku bat, munduan leku bat. Eta hori da gure lehentasuna. Hau, azkeneko puntuakin uztartu dezakegu, lehen hasieran ere aipatu dugun ze espektatiba generatzen dizkiogun bisitariari eta gero nera etortzen zer aurkitzen duen, ez? Aipatu dugu lehen ze zaila den, askotan, denok argi daukagu gure nortasuna jarri nahi dugula aurrean, zer geran, hizkuntza gure kultura jarri ditugula, aipatu dituzun gozatzune argazik, ez? O bertsolariak, o musika, edo dantzak, eta gero honea etortzen zer aurkitzen duten. Orduan, zuk epatzen zunari, eta arrazio zula, gu gero horrek, ez baldin bagera, ze salduko dugu gero, kanpora begira benetakoa izango baldin bada, ez? Eta bigarren, gero itzuliko bukaeran, bueno, ez den moztu, espektatiba, eta gero zer geran, horten lan askoak egula bertan barruan egiteko. Eta bestalde, hasi gain duzu esaldi baten, zer ekarri ezaioke turismoak euskarari. Hau da, lagundi ezaioke turismoak euskarari adibidez munduan euskara kokatzen, edo ez? Bai, bueno, a ber, bi ikuspuntu oso desberdin entzun ditugu gaur. Jean-Yves, bueno, uste jundala, handago. Bea egon da zarautz batian, eta Inarrek deskribatu du beste zarautz bat. Biek arrazoi dute. Orduan, percepzio horiek ere, ez dakit, ez? Ze espero du turista batek, pixkat Jean-Yvek biziduna, ez? Eta posten naiz irudi horrekin ateatzea mendikan, ez? Aspaldin nago turismoan lanian, eta jendeak usten du hemen denok euskeraz dakigula. Eta atentzioa deitzeie batzutan, hori jakitea, pertsona batzuek ez dakitela euskeraz. Eta hori, ez dakit, kuriosua da, benetan uste dute. Baita ere uste dut, ezin dela, ez dakit, ezin dela modu orokorrian hitzein, ezin da aia bat, konparatu Bilbo bezalako hiriburu batekin, ez? Errealitateak ezberdina dira. Bilboko hotel batian ez dela euskeraz egiten, nahi mina bateit. Baina, bueno,
en fin, Zarauzko errealitatea nik esango nuke ez berdina dela, ez? Nik beti euskeraz iten dut lana, gure inguruan euskaldun giroa dago, ez dakit nola esan. Orduan, ze espero du batek, pixkat Jean-Yves biziduna. Una etorri eta euskera ikusi, bai? Gero gu barruan, igual gaude, igual gehiago erakutsi berko genuke, gauza gehiago berko genituzke, baina hori, erakutsi. Ez, nik, entzuten ditut agian ez, Gotzonen aipamenak batzuentzako esan dute zer ikusi du horrek turismoarekin. Baina nire ustetan oso ondo jodezu. 2 aldiz agertu da gaur goizian mapa berdina. Arnasgunen mapa. 2 aldiz aipatu da, lehenengo aldiz ekologian esan danean, ez dela mapa hortatik inungo harremanik ateratzen turismoa eta euskararen egoerarekin. Ze Zarautz arnasgune da, turismoa dauka, Urnieta ez da arnasgune eta ez daka turismoek. Orduan ez dago harreman zuzenik. Hori behin atera da eta Okerrezpana Inarrek ere atera du mapa berdina. Orduan, nahi oso ondo iruditzait Gotzonen aipamena, ze benetan ustet euskerak behar dula izango bagara indar bat eta lanketa bat, ez turismotik, baizik eta zuk kokatu dezun tokitik. Eta nik ematen diot oso toki ona zure interbentzioari, ze uste dut turismoan baino beste tokitan ere lan asko daukola. Ondo hartzen dut, elkarnarenako prest, eman behar diogulako eta beti dagolako ondo guk ere toki hori ematea turismoan, baina gure arazoa da. Ni jartzen ezela, promozionatuko dut, etorri daitezela entzunko dutela euskera. Ez? Ze polita den. Baina nire arazoa da, gero, tabernetara jun, eta esaten baiot, eraman ezazu momentu hau zure etxera. Eta zer entzungo du tabernan? Euskaraz entzungo du edo regetoia entzungo du turistak. Orduan, guk saldu behar dugu, edo saltzen dugu geana. Gu geana. Orduan, egin dezagun euskaldunago, eta egin gaitezen euskaldunago, eta orduan euskara oainik eta nabarmenago salduko dugu. Dudiarik gabe, baina nik uste indarra handienak beste toki baten. Eta ados, ostalaritzan lan handien beharra dakau, ze tamalgarria eta negargarria zait, baliarraingo ostatuan, salda bat eskatuta ez diatela ulertzen, baina han ez dago turistik. Han ez dago turistik. Eta hor ere lan handia dakau iteko. Baina seguruna turismo hori ez dakit badagokigun lan hori. Txikezkazko merkataritza ere herri askotan galtzen ari da. Baina hori ere turismorik ez dagoen tokitan. Egin dezagun gure buruai autokritika eta lan egin dezagun beste tokitatik, baina turismoari ez dagozkion gauza asko daude. Eta uste denak turismoaren zakuan sartzen diala. Orduan pixka bat, minduta gaude turismo eragile batzuk, iruditzen zaigulako dena turismo... Nik uste percepzio dela, turista nola kanpokoa dian, errezena da, ostikoa kanpokoa ematea. Baina gu gero ni gera turistak, gu gero izango gara Amazonen erosi eta txikitzkako merkataritzari kalte egiten digunak, eta gure eskutan dago, individuo bezala, uste beste herri bat egitea, gure eskutan. Baina ez dakit turismotik egin behar degun. Guk ere bai, zeharka hartzen ditugu etxako lanak eta egingo ditugu, baina ikuspegi aldetik ez nuke bukatu nahi jardunaldi hau, pixkat uste esan bertzean gauza batzuk esaten ze, batez ere iritzi artikuluak irakurri ditugun horretan, uste eta ausarta xamarrak izan diala hainbat aipamenetan ez jakintasuna ausarta dalako. Baina hori esan erun besteik ez. Pixka bat helduta olatzekin duen azken gogoeta horri, ezta? Hemen turismori hori zizkion kulpa batzu,
zerbitzari erdaldunak, edo karta gaztelena ez da hola, eta berdin gertatzen da ordenade bat erostea zoazenean informatika denda batera. Problema ez da turismoa, problema egiturazkoa da. Hemen izango bagenu Katalunian daukaten konsumitzaileen legea, eta Kataluniako konsumitzaileen legeak konstituzionalaren nihilia ostata dauka, eta ez dauka arazorik, eske informatika dendak eta taberna behartuta egongo lirateke informatika denda bere idatzizko zea guztia euskeraz izatea, eta taberna horrek karta euskeraz izatea. Problema estrukturala da. Zerbitzari euskaldunak, nola hau dira zerbitzari euskaldunak asko eta asko kanpotarrak izanik, lanbidek eskaintzen dituen formatzokatzako osotan euskara ez bada kontutan hartzen? Zuk zerbitzarintzako inglesezko ikastaroa aurkituko duzu, harreragileentzako inglesezko ikastaroa aurkituko duzu, baina ez duzu aurkituko zerbitzarientzako euskarako ikastaroa edo zerbitzaria formatzeko iten diren ikastarotan euskara nola txertatu hortan. Eta gauza berditxoa izan liteke hemengo sukaldaritza eskolei buruz, erderaz funtzionatzen dutenak. Eta euskerak ez daka, salbuespan bat edo beste, presentzia txikitsi bat izan ezik. Eta ara non gure sukaldaritza eskolen gorenak kosmopaletismoaren atzarretan edorita dago izenean ez. Hor dago problema, egiturazko kontua da, eta ez bakarrik turismori egiten diona. Hemen, ez dagoako borondate politikorik kontsumitzaileen lege egoki bat jartzerena nun hizkuntza eskubidea kontutan hartuko diren, eta gaina lotxaga gutxi daukate, orain dela hilate pare bat eroidu atera zan turismo salburua, konsumo salburua esan ez? ¿Está bien? A ver. Atera zan, konsumoen ardura duen sailburuak esaten, konsumitzaileen legea berritu behar dutela, asko aldatu direlako egin zen ezkerostik, eta galderen zioten hizkuntza eskubideen inguruan, eta bera, esan zuenez, nire alkulari batek esan dit, ez da posible legaz hori ikutzea. Gezurretan izan. Katalunia begiratzea bestik ez dago. Eta egin direnen saioak lanbiden, lanbide monstrua da eta interesasko dago atzian, lanbide beste modu batean planteatzea, hona etortzen bidien pertsonaien formazioak, bere trebakuntza profesionalean egiten maten zaienean euskara etxetatzeko ezinezkoa izan da. Da, erabaki politikoa eta osoaldia politikoa. Eta hortan ez dauka turismoa kulparik. Hortan gure arduradun politikoa daukate kulpa. Zuzoz aipatu nahi zenun, eta gero beste galdera eta pasako nahi, zure eitza zuteko. Zenik eta behin, igotzenekin oso ados nau, eta nik kontazuet nire kasu ez, ni naiz Lazkaukoa, Igoierri baiarako erdigunenko eta herri bat, eta ni euskalduna naiz, nire bizi guzti euskara zindet, lanen resiatzen ez euskara ziken, zailtasuna dauzkat, azkenez, kametuan jende asko otore eta azkenen bisitak gehienak erda izaten dira, baino. Zuk esan duzuna, nire ustez problema euskararen arrazoa guk daukagu. Niretzako normala ez da, orain atxaldeko seriretan, herriko plazara joan, eta 8 urteko umeak, jakinda zentzuk diren, de eredukoak dira, bere gurasoak bizi guztien egin dute euskeraz, etxian, eta jatira kalera, eta danak erderaz. Horren zer daukatzetik, horre atxetan dagoen arazoa da, strukturala. Eta ezin da arazoa, horiek azken eduko dituzena, 22 urte, beraien hizkuntza kalean eta lan izango da erdera, eta euskara utzi dute alde batera. Horrek zekarriko du, orain daukagun arazo, ez? Azkenean guk, euskaldunok, bai hezkuntzari eta gure kulturari bizkarra ematea, ze izadiaz, herrian galdatza, zintzen Lazkao txiki, eta jendeak ez gaitia, ostras. Hor problema zintzen da, hezkuntzarena, edo gurasoena, edo zuena. Azkenean arazo hor dago. Gure herrian, Lazkao txiki zen ezagutzea benetan, ostras. Eta untua geha, atzetik handagona arrazo fuerte bada, eta nik uste dut bigarrena dela. Eskerrik asko. Aipamen asko igual antzeko lerruan julizkena ez, hasieran ikusi ditugune, Bertolatz, euskararen erabilera datu hoiek esan dugu ez, hor daola problema, eta espektatiben eta zer saldu eta zer askotan turismoan o teknikoak edo inkluso alkoholitzan egiten denak arkitzen gara erronka horren aurrian ez.
argi dago hori sustatu nahi dela, berotik beldurrarik, noraino sartu gaitezke, horrein sartuko komentoia eta geho, sikio ekartzen baitugu ideia horrekin, ez da esan duena, zimenik kukustegun hemen denak euskara ez dutela, eta depende nuen erortzen dian, gutxi entzungote, gehienak, bizta gehienak hiriburuta juten dira. Bueno, alde batetik, postuten naiz bizkaitxar bat hemen egotea, bakarrik giputxik ikusten dodaz hemen. Ni euskalduna naz, Euskalduna, larrabetzuko. Larrabetzukoa, baina euskalduna. Bai. Baina eski hemen Zarauz, Donosti, Gipuzkoako Aldundia eta ia denak bakarrik ikusi dut Gernikako turismo arduraduna bestela eta zu. Baina zuk esatuzuna oso ondo ezagutzen dut nik hori. Eta ez dira bakarrik santurtzikoak, joan ziren 20 neskamutiko santurtzi eta erandiukoak, ikastoletakoak, eta inoiz egon barik Gernikan eta juntaetxean edo arbola ikusi barik. Orduan, nik uste dut euskararen problema gure gogoan dagoela. Eta argitasuna, sentimentuak eta plangintzarako ahalmena, motivazioa, esate baterako, Bilbon, zure ondoan dagoen milioi bateko gune hori. Euskeraz dakite, 160, ez dabe hitz egiten. Oso ondo dakite, ikasketa guztiak euskeraz egiten dutelako. Baina falta zaie motivazioa, falta da plangintza, eta turismo eta euskerarekin berdin, nire ustez. Turismoak asko eman, euskera bizirik irauntzeko ikusiko balu turismoak lagundu aldiola nolabait, eta estrategia hori guk sortzen badugu, orduan laguntza itzela egingo dugu euskalgintzan. Eta ni nago buru belarri sartuta Urdaibaiko turismo plangintzan. Eta badakit hori nola egin daiteke. Eta horregaitik nik uste dut gure gogoan behar dugula optimismo, argitasuna eta motivazioa. Nik galdera bati erantzun nahiko nio. Bueno, ez dugu erantzun bilatuko, zate zurrenik ikuspegi ezberdinak egongo dira horren inguruan. Baina baineko nuke galdera baten inguruan hitz egin. Hau da, zer lortu nahi dugu euskararekin turismoan? Ze helburu daukagu? Zein da gure helburua euskara eta turismoarekin? Besterik gabe, onera datozen kanpoko bisitari hoiek jakitea, hemen hizkuntza bat daukagula, gure kultura propio bat daukagula, nahi dugu beraiek hitz batzuk ikastea eta hemen daudenean hitz hoiek erabiltzea, nahi dugu beraiek esperientzi bat bizitzea, nahi dugu beraiek gero jarraitzea, kontatzea euskararen inguruko historia, ze helburu finkatu nahi dugu bisitariekin eta euskararekin, zetik hori argi baldin badugago, helburuan finkatzen baldin bada, asko erraztuko du ondoren zer egin nahi dan. Erabakitzen baldin bada, nahi dugula, bisitari guztiek euskaraz hitz batzuk jakitea, turismo lehoko guztietan bisitari bakoitzari hiztegi bat, hotel guztietako ohe bakoitzean, hiztegitxo bat, adibidez. Zakit, isilduko naiz. Baina eske, erroiaz da helburua turismoan, ez? Nire ustez helburu hori, herrigintza ikuspegitik begiratu behar da, kulturatik, zegu hori da euskaldun egiten gaituena, orduan, bizitzako esparru guztietan, gizarteko esparru guztietan egin behar deguna da. Eta, eske, zer helburu izan dezake? Eske, gu erlakoa gara, gu euskalduna gara. Eta, orduan, eta turismoan ebai. Bertzen, orduan oso transversala da, ez? Beraz, turismotik lan egin behar dugu, hori horrela izan dadin. Eta zertarako, gure eguneroko bizitan tresna izan dadin, zein dezakegu altxor bat dela, ez da? Da gurea. Eta altxor bat da, zeo zer kaxa batetan
dagoen zeozer preziatua. Eta hau ez da kaxa batean euki behar degun urrezko zeozer preziatua. Eta horrek gu egiten gaitu, eta benetan, nola esan, erakargarri egiten gaituena hori da. Eta baino bizitzako edo gizarteko esparru guztietan. Eta gu turismo arloan gaudenez eta lanean ari ganez, zer egin behar dugu, zuk esaten zenuen bezala, pixkat estrategia bat montatu, eta instituzioak eta gaina era kolaboratibo batean hortan ari gara, hortan saiatzen gara, baina bero beste gauza da. Errealitateak eta egunerokotasunak beste toki batzuetara eramaten gaituela. Eta batez ere, hiri handietan, zoritxarrez. Orduan, nire ustez hori, ez dakit jo, nahiko ez litzateke bakarrik turismotik hartu beharko, ez? Turismo arlo bat da, eta horretan zentratu behar da gara bertan gabiltzan hau, baina lehen esaten genuen bezala, orokorragoa da. Ni uste apalean. Ez dakizenek hartu behar duen gaurrak eta hemen, baina ez, gai pila bat aidiateatzen, nik uste nasten ari gehala ere zenbait puntutan, gaia ere, komplejua dalako, ez, arazo strukturala hitz egiten da, baina turismoak zer dauka hor, ez, pixkat gaur, pixkat zentratzeko, ez, hori izan, ulertu dezaken neurri batean turismo teknikariak eukiz ezaketen, ez, egoin nezin hori, ez, nolabait, ze turismo alorra nik uste dut bai saiatzen dela euskal kultura norbait erdigunean jartzen, baina hori nola iten da euskerak ze paper daukan, ez, eta berriro hasierako egoerara bueltatzen naiz aldeguna, ez dago inungo irizpiderik horren inguruan, ez, hortarako nik uste diala egune hauek, ez. Ze helburu, ez dakit helburu bat jarri daiteken, eta turismoa tresna bat izan behar badu, eta tresna hori gaur egungo egoera ez okertzera, edo jarri badezakegu hor abia puntua, ez, turismoak ez eragite euskeran bilakaeran, edo ez atzera pausorik, eta hortikan tresna bat bada helburu bakoitzari erantzun beharko diogun neurri bakoitzan, ze herri bakoitza dakan errealitatea ez da berdina. Orduan nik uste dut hitz egitea helburu bakarrez eta egoera bakarrez ez dela erreala. Ez, nik uste dut hor egoera asko daudela edo zertarako zer ekarri aldion turismoak euskerari, ez? Leheno ere komentatu da, zabalkunderako tresna bat izan daiteke, ez? Hemen badagola hizkuntza bat, badagola zer da gero kontatzen deguna, kontatu behar dugu, leheno aipatu dana goizean hizkuntza edo gehala Europako hizkuntzarik zarrena, zer da kontatzen deguna, ez? Eta gero, ze harreman nahi dugu sortu, ez? Gu eta bisitarien artean. Oinarrizko harreman bat, bisitaria eta helmuga turistikoan artean, eta oinarrizko hortan sartuko nuke hiztegiai dagokiona, ze leheno inarrekin digun azterketan emaitzak ez ditugu ikusi, baino hemen emango zian erantzunak, segura asko ez diala gaur egun bisitariak emango lituzken berdinak, ez? Suposatzen da hemen sensibilitate bat dagola eta gaiaren inguruko lanketa bat egin dala, orduan ez deala erreala, ez? Orduan, izan dezake zabalkunderako tresna bat izan daiteke, eta baita babesterako ere, ez? Erabili dezakegu turismoa nola baita euskera babesteko hori nola, ez? Nola egiten da edo. Orduan, harreman horretan bat oinarrizkoa, eta nik oinarrizko horretan egingo nukena da, osartuko nituzke, indian ekintza horiek nola hiztegiak eta hola, baina ez dakigula gero zer eragin daukaten, ez? Oso sensibilizatua bagaude ikasiko dugu, baina bestela, eta gero bestea izango litzake, bisitaria eta helmuga turistikoan arteko harreman inplikatuagoa, eta hori nola egiten da. Gauza berriak sortu behar dira edo dagonan sakondu behar dugu. Gu urtea damak izkigu interpretazioan lanean. Interpretazioak lortzen du nolabait, bisitaria eta gure arteko binkulo hori, hausnarketa hori albidetzea. Hori izan daiteke nolabait materializatzeko modu bat, gaur egun martxan dauden jarduera turistikoetan lan egiteko modu bat, sistematizatu dezakegu hori, goizean ere aipatu da, kalitatezko zigiluak, ez? Badaude siktek, badia hor kalitatezko zigilu batzuk, turismoan erabiltzen dianak, hor ze paper dauka euskerak? Zeskatzen dio enpresari? Euskera elebietan euki behar dula edo,
baina hor kalitatezko zerbait izan daiteke eta turismo iraunkorran erreferentzia bat hizkuntzarekin egiten da lanketa. Ingurumenaren aldetik badago nolabaiteko pertzepzio hori, ez? Ingurumena zigilua, reziklateo egiten da, plakasolarrak erabiltzen ditu, zer da aigeanian turismo iraunkorraz hitz egiten aspektu sozialetan? Aldegu hortik hasi lanean? Eragile publikoekin hasi daiteke, enpresa pribatuekin lan egiten danean, Basketur ez dago hemen, ez? Baina beraiek egiten dituzten kalitatezko esparru horietan sartu dezakegu euskera eta lan egin. Nik uste dut praktikotasuna eta gaur egun dagonean sartzen joan behar ditugu elementuak. Hausnarketak iten jarraitu behar da, baina gaur egun dagonan nola txertatu dezakegu, ez? Eta hor hasi lanean. Ze hor, enpresak ohituak daude nola baiteko olako mekanismo batekin egitea, ez? Kontua da, administrazio publikoak, Basketurrek asuntan badaukan horren inguruko estrategiarik. Eta hor ja, beraiek erantzun beharko dute. Hemen aipatu da, ikuspegi negatiboa, positiboa, nik bi gauza kontatu nahi ditugu. Zumaiatik gatoz, euskera eta turismotik, eta bai egia da, Zumaian azken urteotan, azidia azaltzen, leno azaltzen etzian errotulazio batzuk, batez ere kanpotarrei begira, eta hasi gara ikusten, ingelesez eta gazteleraz, zenbait turistentzako, edo kanpotarrentzako, edo bisitarientzako zerbitzuak eskaintzen dituztenak. Baina guk egin genuen galdeketa Zumaiara etortzen zirenei, eta hortik lehen aipatu da erantzunen bat, ez diela molestatzen euskara ikustea, hori ez da, kontua da, eskertu egiten dutela euskara somatzea eta entzutea eta ikustea, beti ere gero, behaientzako baliagarria den informazioa, behek ulertzeko moduko hizkuntza baten ematen badute. Orduan, bueltatzen ez lehen gora, esan dut, alde batetik azadia saltzen kartel batzuk eta gauza batzuk ingelesez, erderaz, guk leno, etzianak ikusten Zumaiako paisaje linguistikoan, baina bestetik inkesta horiek banatzeko alojamenduetara jo genuenean, inkesta horiek banatzeko eskatuz, kurioso entzitzaigun, baina Zumaiako alojamendu euneko, laro eta emeretzitan, bat izan ezik, eta beha atzerretarra dalako, esate zegoetan, hona etortzen dian guztia, juten dia, hiruhitz euskeraz ikasita. Honegin, kaixo, agur eta gabon, danak ikaste dute. Esan nahi, bi alde ditula, turista horren esperientzia bat izan ditekela, segun nuna terzatzen, baina bestia ere bai, eta zelogo alojamenduetan, turismotik edo euskeratik egin dezakegun baino lan gehiago egiten dutela askotan euskeran alde, eta ez nuen aipatu gabe utzi nahi. Harremanan inguruan, ikustete garrantzitsua dela ere askotan kultur espresio ez materialak elkarte, herrigintzako elkarte kudeatuta diala. Orduan, hor ere turismo sektoreak edo turismoak esparru horietan euki behar duen paperan inguruan ikustet oso kontuz aztertzeko esparruak diala, ez? Edo bertso zale, eta igual elkarrekin ulertuko gea, ez? Hor nola egiten dugu, ez? Nola egiten da liskar bat ez egiteko? Ze nahi dugu autentikoa, nahi dugu bertakoa, baina ni arra naiz. Eta hemendik ez dakit noiz arte, eukiko dugun egoera, ez dut nahi. Orduan, hori pentsatzea beste egoera batzutan eman daitekela, beste esparru batean, ez balin badegu nolabait gai horren inguruko mugak eta hausnarketarik egiten, beldurra ematen du. Orduan, harreman hortan nik uste dut ere kontutan euki beharreko beste faktore bat dela herriko eragileak diala askotan, holako kultur dinamikak tratatzea dituztenak eta ez enpresa pribatuak. Orduan horren arteko edo hor sortu daitezken liskarrak ere harreman horretan aurre ikusi behar diala, eta beste harreman horrek ekarri dezakela kultura merkantilizazio bat. Orduan, gai komplejua dala, eta harreman horretan, eta beste harremanan atal bat ere da, zu bisitariarekin harreman bat euki behar dezula, edo dakazula. Eta hizkuntza dala hori ariabeltzeko, goizian ere komentatu da, orduan, harremana nik uste dut erpin asko ditun nolabaiteko hausnarketa bat dala, eta harreman horretan faktore eta agente askoz gehiago sartu behar ditugula,
Guztiz ados egiten duzun komentarioen, da justo, aipatu nuen azken puntuan relazionatu dago, uste igual ja itzen dula gehiagi, porque jungea aldetik besteak da, baina ze puntutaraino, ontsen noa, sustatu dezakegu, promozionatu dezakegu, gure kulturan esan dugun bezala, gero gure kulturaren eta gure oso propio diren, eta eurentzako oso erakargarriak diren esparru batzuetan, ez dugunean igual, ez dugunean kanpoko jenderik nahi edo, ez gure eta igual arraro edo sentiaraziko ditugu. Eta ez artifiziala sortzen baldin badiegu eurei, bagian ez dute torri nahiko zaik nola ikuste zuen, da bitartean mikrofonoa. Dana da, oreka kontu bat, ez? Azken finen, euskara balio erantzi bada, garbi dago, turismo arloan, baina ezin dugu euskara hori produktu artifizial bihurtu. Justu, gure gana datozenak badakite hizkuntza propioa dakagula, badakite identitate edo kultura ezberdina dugula, eta horren bila datoz, baina datoz benetakotasunaren bila, ez datoz, parke tematiko batera. Orduan, erakutsi nahi diegu, baina ez dugu zerbait artifiziala sortu nahi, nahiko zaila, eta uste bet gauza guztietan bezala, importanteana da oreka bilatzea. Benetan hizkuntza erakutsi, balorean jarri, baina turistifikatu gabe. Je voulais rappeler une chose. Hier soir, si l'expérience touristique que j'ai vécue a été possible, gogoratu nahi dut, atzo gauean eukidudan esperientzia posible izan bada, c'est-à-dire que moi, à partir d'aujourd'hui, je vais devenir un ambassadeur à l'extérieur en tant que Français ayant visité Zarauz, je vais rapporter cette addiction à la culture basque. Ni embajadore bihurtuko naiz orain kanpoan. Et là, je vais vraiment m'appuyer sur ce qu'a dit monsieur l'écrivain. Je pense que vous êtes écrivain. Sustengatuko naiz Gotzonek esan duenaren gainean. Eh bien, c'est parce qu'il y a eu des médiateurs. Mediadoreak egon direlako izan da. Il y a eu des personnes qui étaient avec moi, qui connaissaient la culture basque, Pertsona batzuk nirekin zeudenak, kultura ezagutzen zutenak, qui connaissaient l'histoire, historia ere bai, qui étaient capables de me traduire, d'être les médiateurs entre ce que je voyais, entre ce que je percevais, entre ce que je goûtais. gai zirenak mediadorek lanak egiteko ikusten nuenaren aurrean, perzibitzen nuen aurrean, eta jastatzen nuenaren aurrean mediadore lanak egin dituzte. Tout cela parce qu'ils me l'ont transmis, c'est-à-dire qu'ils me l'ont expliqué. Et bien sûr, il fallait qu'ils aient des compétences. Et ces compétences-là, c'était bien sûr les compétences culturelles. Ils étaient basques, ils parlaient basque. Ils connaissaient leur propre culture. Mais ils étaient aussi capables de me dire dans une langue médiatrice. Et ils m'ont aussi appris 15 mots dans la soirée. Et je sais dire maintenant, lorsque je bois un verre de cidre, tchotch. Ça veut dire que chacun est acteur aussi de la transmission culturelle et que dans tout principe de socialisation, il y a le médiateur. Lorsque vous êtes enfant, c'est le parent et c'est les enfants, c'est les parents. Beti dago mediadore bat, sozializazio printzipio bat da, mediadore bat egon behar du, gurasoak dira aurrentzako mediadore. Et lorsque on est adulte, il faut passer par la médiation à quelqu'un qui soit là, qui serve de traducteur. Et je vais employer un mot anglais, désolé. De go-between. D'intermédiaire. Et cette médiation entre la culture et moi qui suis étranger a été possible grâce à cela. Donc, à mon avis, on m'a dit qu'il n'y a pas de possibilité de choisir des stratégies. Moi, je pense qu'il y a des stratégies très claires à mettre en place. Notamment dans tous ceux qui interviennent dans le tourisme culturel. C'est l'information, formation à la langue
mais aussi formation à la culture anthropologique, à la culture historique, à la culture politique. Et là, on crée vraiment une médiation réussie. Et l'addiction arrive, je vous le promets. Bueno, nik lehen esan dut, gure lehentasuna beti da, gurea behintzat da, euskalduna bere kulturara ekartzea, eta horrek, nik uste dut, transversalki turismoa ere ikutzen duela. Berriro esango dut, nire ustez, edo gure ustez, kulturzaleak sortzeko daukagun erronka hau, euskalduna bere kulturara, bere hizkuntzara, bere herriari bizkarra ematetik, aurpegia ematera, pasatzerainoko lan hau, egin behar dugu ekosistema bezala. Eta uste dut horrek balio duela kulturgintzarako, balio duela euskalgintzarako, kulturgintza euskalgintza baita, herrigintzarako eta arlo guztietarako balio du. Orduan, gure kasuan, plazak eskatzen baldin baditugu, sortzaileok behar ditugulako plazak gure herrikideekin konpartitzeko, jentea sozializatu dadin, elkartu dadin, kultur ekitaldi, kultur eskaintza baten inguruan egon daiten, ezagutu desan elkar, euskalduna izan, zeinez, turismotik egiten den eskaintzan, hori aintzat hartzen baldin bada, hau da, aintzat hartzen baldin badugu, euskal sortzaileok plazak behar ditugula gure herrian, lehenengo eta bat gure herrian, ez dugula katedrarik behar New Yorken, hori ez da lehentasuna. Gure lehentasuna da guk plazak behar ditugula hemen, guk sortzen duguna hemen erakusteko, lehenengo eta bat. Eta hemengoek, behin ezagututa, kanpora ateratzeko modua baldin badaukagu, oso ondo. Baina gure lehentasuna da, euskaldunek jakiteak guk zer sortzen dugun. Pisu berean bizi denak, jakin desan, Bizkaiko bertsolari txapelduna bere beko pisuan bizi dela. Hori da behar duguna guk. Ekosistema bezala jokatzen baldin badugu, antolatzaile, erakunde publikoetako antolatzaileak, eragileak zarete. Enpresa pribatua eragilea da. Ekosistema bezala jokatzen baldin badugu, egin daitekena da, plazak eskaini euskal sortzailei. Eta plaza horiek izan daitezela, berdin, kanpotik datozen entzat. Berdin, jakin desatela zer sortzen den euskeraz, ikus desatela zer sortzen den euskeraz. Ez daukagu egin beharrik plangintza berezirik egiten den bezala Baskefest. Datozenean alemaniarrak zer erakutziko diegu. Eskaini diezaiogun plaza euskal sortzaileari normal egunerokoan, eta datorrenak eukiko du aukera. Noski jakin beharko du hori dagoela, baina eukiko du aukera horretarako, ez? Badago Jotxean Hartzeren poema bat, Mikel Laboa kantatzen zuena, uste dut denok ezagutzen dugula, ez? Maite ditut maite gure bazterrak, ez? Lanbroak izkutatzen dizkidanean, zer izkutatzen duen ez didanean ikusten nuzten, orduan azten bain naiz izkutukoan ere barruan bizten diren bazter miresgarriak ikusten, horren nik bat egiten dut horrekin, baina uste dut berzio gaurkotua gero egin zuela Unai Iturriagak gutarrak taldean, eta esan zuen nik maite ditut maite bai gure bazterrak, baina bizi dituzten personei eskerrak. Maite ditut bazterrak, baina bizi dituzten personei eskerrak. Eta hori da gu garena, lehen Ikerrek esan duen bezala, baina zoritxarrez gaur egun 400.000 gaude euskara etxetik ikasi dugunak, 400.000 gero ikasi dutenak, eta 300.000 ulertzeko, jasotzeko gai direnak. Hori da 1.000.000 eta 100.000. Hoiek ez dauzkagu irabazita. Hoietako gehiengoa bizi da bere herriari, kulturari eta hizkuntzari bizkarra eman da. Are gehiago, hortik 3.200.000 dauden hoiek. Orduan, iruditzen zait, ekosistema bezala lan egitearenak emaitza oso onak eman ditzakela. Azaroaren 15ean, berrian, periodiku berean, 3 artikulu agertu ziren, bat iraitzena, UEMako lehendakariarena, baina beste 2 agertu ziren, bat Jon Sarasuarena, eta berak esaten zuen, azkeneko urteetan hezkuntza euskalduntzen egin dugula indarra handia, eta orain lan mundua euskalduntzeari ekingo diogula, eta hor datorra adibidez, euskaraldia bera ere, eta berak esaten du egoera oso larria dela, lan munduak erdaldundu egiten du,
baina aukerak ikusten ditu, eta nola esaten du, munta handiko artikulazioa behar da erakunde publiko nagusien, tokiko erakundeen, nazio zein herri mailako euskalgintzako eragileen eta beso teknikoaren artean, akordio politiko sendo bat. Guk egiten dugun irakurketa berbera. Periodiku berean, egun berean, Juan Jose Ibarretxe lehendakari ohiak esaten zuen ekonomilari euskaldunen topaketak ziren, ez? Gu eurenak, ez? Herrialde txikietako gizarteak oroar homogeneagoak direla, konpromiso handiagoa dutela berdintasunarekin eta malguagoak direla, errazago egokitzen direla aldaketetara, berritzaileagoak direla. Baina garrantzitsuena ez da tamaina, barruan dagoena baizik, kultura. Nik uste dut hemen denok ari garela eskatzen akordio politiko sendo bat, euskara eta bere kultura ardatz izango dituena, herri bezala. Eta nik nire esparrutik hori da ikusten dudan formula. Eta hor biltzen da dena. Bai, nire atzean hemen eserita dagoen gizonak lehen frantsesez eman duen azalpena, bide batez esango dut orain biziki txalotu ditura azken hitzak, lehen aipatu du hitz bat, mediadore, eta nik horixe egin nahi dut orain. Egin nahi dut mediadore, lehengoan egunkarian irakurri nuen artikulu batek zioenarena. Baina arriskua dut, ni goizian Espainiz hemen izan, eta ez dakit behar bada horia dagoeneko esana dago, eta nahi dut jakin hori. Andoni Egainak idatzi zuen, pasaden igandeko berrian, artikulu bat nun aipatzen zuen jardunaldi hau, euskara eta turismoa. Aipatu da jardunaldia ni goizian enaiz izan. Inorkez. Bueno, ez dut galdetuko gero zenbatik irakurri zuen, ez dira jola. Andoni Egainak esan zuen, oindala hilabete batzuk edo, hemengo euskaldun talde bat, izan ziala konbidatuak Kataluniako herri batera. Hango Casteller talde batek konbidatu zitula. Eta han izan ziala, eta ikusi zutela Castellerren jardunaldi kultural hori barru-barrutik. Egon ziela haien entrenamentu lekuan, etxe, zapai altuko bat, noski, eta haien entrenamentuak ikusten, eta zertarako egiten dan hori, eta nola, eta esan zuen gero handik etorri eta gero, tokatu zaionean, telebistan egokitu zaionean, Casteller horren emanaldi bat edo, orain beste begi batzuekin ikusten duela, berak fenomeno kultural hori. Barru-barrutik ezagutu zuelako, eta orain kapaz dalako, beste era batera ikusteko zera hura. Eta orduan aipatu zuen euskera eta turismo jardunaldi hau, eta esan zuen, ez legokela bat ere gaizki, turista batzuk aukera izatea, pertsolari batekin, elkartu justu bertsosaio baten aurretik, arekin jun automobilean, bertsolariak azalduz zertan datzan bertsosaio bat, iritsi, leku euskaldun horretara, bizi han bertsosaioaren inguruan dagoen jardun euskaldun hori, eta bertsosaioa bukatuta berriro bertsolariarekin autoan itzuli, abia puntura. Nei iritu zitzaidan ikaragarria. Hor, atera dezaken etekina, turista horrek edo turista talde horrek jardunaldi horri ikaragarria iruditzen zait. Eta bukatze zuen, artikulua esanaz, bera, lau bat aldiz edo, etxapeldun izan dugun bertsolaria, prest dagoela, legokeela, horrelako zerbait antolatu ezkero, joateko. Hori zabaltzen hasita, zenbat bertsolari egon litezke prest, Andonik proposatutakoa egiteko. Eta bertsolaritzatik atera, eta beste kultur esparru batzutara eraman da, zenbat jende egon liteke prest, turismo teknikarietatik kanpo ere, holako zerbait egiteko, eta beraz, kanpoko jendeak bizitzeko hemengo kultur fenomenoak barrutik. Ezin barrurago, ez da? Nik uste dut, herri-herri, hau antolatzeko moduko kontu bat dala, eta egon litekela jendea prest, kultur mugimendutan protagonista izan gabe ere,
Baina esate baterako eta gertuko adibide bat jartzearen, ez litzateke polita Oriloko kanpinean irail hasieran dauden turistek aukera izatea juteko Donostiako estropada ikustera, horretarako prest dagoen herritar batekin, eta harek azaltzea zer dan estropada bat Orillotarrentzat. Eta ikustea goizian, han prozeso guztia, ez da, apustuak eta estropada, eta gero bandera, eta gero txakoli pare bat, eta beste adibide bada, ez da? Bueno, inork espazuen esan, nik nahi nuen esan horren mediadore. Arratsaldeon, nire naiz ez euskara teknikaria, ez turismo teknikaria, nire naiz Orioko kanpineko harreragilea. Orduan, azteko gure kanpinetik turista pila bat pasatzen dira, bertan lo egiten dutelako, eta asko eta asko iristen dira jakin gabe Euskal Herrian daudela, Euskalduna gehala, eta beste hizkuntza bat egiten deula. Justu gure kanpina harrapatzen dute pasaran, justu hegoaldea juteko, eta han behaien negu hilabeteak han pasatzeko. Orduan, batzutan, haingo hausnarketa guzti honekin, behaiek esan duenean alojamentu guztietatik atatzen diala 3 hitz jakinda, nerean zalantza egiten dut. Ze ikusten deu frantzesa dela, frantzese hitz egiten dio, ikusten deu erraldu dela, erderaz, eta ingelesa dela, ingelesez. Orduan, barnea hausnarketa bat inberko duet, esate, hemendik aurrea ez, hemendik aurrea egunon, eta agur, eta eskerrik asko esan berra do, 3 hitz horiek ikasteko. Batzu badaki denoa dato zen, eta segituan esati zuete, eta euskera zaunora esaten da, olako interes baso matez duruan. Egon pixkat, korrika juteza, eta eman dizkigu zen, kaja hundi hori izteiz bedeta, olako bat emate jo. Baina bali maituzula areu, banatzituzu 20. Ze batzutan, egunerokatasunotan, etzea goatzen, edo ezin dezu banatu. Eta orduan esatezu, hau da nahi egiten dezue estrategia gora, estrategia bera hemen agitu pila zaudete, baina gero, bisitarian aurrean gauden pertsona horiei nolabaiteko formakuntza edo identitate hori sortu ez da? Euskaldun identitate hori sortu, nik identitate hori saldu dezadan. Edo erakutzi harrotasunez, Euskalduna gea, eta hemen euskaraz hitz egiten deu, eta hola da. Eta bestaldetik, embajadore moduan, ez da, batzutan ite du embajadore moduan, segun herrian zer daun, esate jozu, ara, juntzaitzezte gaur hona, auta daut, esplikatzea jozu zertaz di joan. Beti ere zure lankarga baimentzen izun moduan. Eta ni udaran bukaeran kontuatu naiz, eukideula, izugarrizko aukera, kanpinan egon dien guztieri aliron zer dan erakusteko. Osea, guroitura, herrian euskaraz, famili pila bat, birotza kantatzen euskeraz, eta ni udara bukaeran kontatu naiz. Hemen txedakau hori guroitura da, kanpinan eukitut. 700 pertsona, horietatik erdia baino gehiago, ez dira euskaldunak, eta ez da usaltzen jakin. O ez dira konturatu. Ez genuen produktua sortu behar, batzutan badugu produktua hor. Baina ez dira konstiente, hori adiraztia dakaula. Produktu bezera azaltzeko, edo harrotasunez euskaldunak gea, eta hau ez dira guroiturak. Orduan batzutan, hori, estrategia gudanak ondo, baino nola baite, bisitain aurrean gauden pertsona horiek ez dakit, kalitatezko sigilutan ere bagaudegu, ez da ez zer aipatzen euskeran inguruan behin ere, begoan nola baite gure, junberko du identitate sortzen, edo konsiente izaten gu gehala harreman zuzena dugunak, eta mediadore lan hori ere egin dezakegula behar bada. Nik uste, zehose komentau nebali mazu. Nik besterik gabe, komentatu dan esperientzia hori, bertsolaritzarena, euskerarena, nik uste dut primeran, baino turismoa urtea da makizkila, pixka bat horrelako esperientziak egiten, ez? Bai osagardotegiekin, edo bai hartzaiekin, eta bertan euskeran presentzia nola bai txertatzen, ez? Ez dala zerbait orain sortutakoa, ez? Lehenago nik uste dut euskal kultura nolabait erdian jartzearen saiakera hori behintzat neurri batean ondo edo gaizki aldeguna egiten saiatu gehala, ez? Gero ja da Gotzonek planteatzen duen beste hausnarketa hori euskal kultura jartzearena ja ez turismoan, baizik eta gizarteko beste struktura eta beste eremu zentralidade handiagoarekin, ez? Baina nolabait olako dinamikak ez dia berriak, ez? Eta gero ez da inerreixa talde bat muitzea. Osa, kontutan eduki behar dugu ere, hor badaudela beste faktore batzuk, ez? Enpresa pribatuak ere kontuan edo hartu behar dianak, ez? Bisitari hori zerbait pasatzen zaio bidean ze pasatzen da.
Hor badaudela beste gauza batzuk ere egoera hori pixka bat zaildu egiten dutenak momentu batzutan, ez? Orduan, argi dagola bi errealitateak elkartzen joan behar diala, baina hor ere, hortan lanean dauden eragileek ere, zer esan handia aukiko dutela errealitate hortan laguntzeko, ez? Baina badaudela faktore batzuk, baten dura igual erresa edo polita izan daitekela, baina badaudela zenbait gauza kontutan hartu behar daenak, ez? Talde bat muitzen detenian nola muitu behar dut, paketea, badaudela turismoakin lotutako zenbait elementu ere kontutan hartu behar diala olako gauzak egiteko momentuan, ez? Eta enpresek ere etekina eta berri dute, negozio bada eta etekina eta berri dute. Orduan hori sustatu, igual erakunde publikoetatik, nik gainari guante hartuko jot, ez dakit, deituko jot, turismo buligotik deitze izut, eta Andoniz, zer ideia badakat, zurekin aurrera atatzeko, zergatik ez askotan deitze jo, mazbiltzaren festa, eta Andoni, venga, bertsoa batzuk botatzera etorri. Ez dakit, polita da, geho aurrera atatzea ez hain erresa, polita bai, baina gero bilatu berdia, turista bat o bisitari bat bere kotxian eramateko prest dagoen pertsona bat, ez? Ez da hain erresa. Baina, ideia bezala oso polita da. Eta da, pixkat, ekonomia kolaboratiban arira, interkambio hori, ez, elkartruke hori. Nik nire kultura erakutziko dizut, eta bitarten, kotxian goazela ere, zergatik ez zuria kontatu, ez? Ideia, zoragarri. Ni jakinen nuke, iruditzat hemen gauden jende gehiena euskera edo turismo teknikalaria dela. Galdetuko nuke zenbat jende dauden aktibitate bat daukatenak edo daukagunak. Hori da pixka bat ikustearen, hori azken finean hemen hitz egiten nahi adibidez plan estrategikoetaz, egiten nahi geha kulturzaleak sortzeko, baina izaten dut eguneroko lanean, zer egiten dugun, nik aktibitatea daukat. Hotel bat daukat. Orduan da, eguneroa adibidez zer nola jaukatzen dugu gaurkonean bisitarien aurrean. Ez dut esaten bisitariak egin bat uste daigale hitz egiten, hori inglesak, amerikanoak, japonesak, txinoak. Baina azken finean hemen, aigea hitz egiten, Euskal Autonomia Estatutuan barruan, Gipuzkoa, Bizkaia da Araba, baina puntu enoki behar dugu, Naparroa daukagula eta bestaldea daukagula. Zenuke, aigea hitz egiten bisitarietaz, baina zenbat ezagutzen dugu, Euskal Herria, ifarraldea zenbat ezagutzen dugu. Nik uste dut dagoela kanpoa baita ere landu lezakena. Eskerrak eman, parte hartzeagatik. Espero dute gai izan gehan norabide hona emateko azken eztabaida puntu nik uste gai asko gatu diala, gai asko ate diala mai gainera. Era berean, etxeko lan dexentere gehatzen dira, nik usten dut hemen gauden agente ezberdinentzat. Nik uste harri gelditu dela euskerak turismo baino lehenago badazkala beste erronka batzuk, erronka hori erantzun bat ematean, agian gero turismotik errezago izan daiteke beste gauza batzuk ere abian jartzea. Turismoi dagokionez, aipatu da, egin da zenbat gauza egin dian, ze saiakera egin dian oin arte, ze zailtasun aurkitzen den askotan bertakotasun hori eskaintzeko, ez nola eskaini dezakegun bertakotasun hori. Eta gero janik azken puntu ez la interesgarria, nola bait jetxi azken puntun, askotan betxatzen dian ideiako estrategia, inkluso indetezkenak, azken finean bisitariekin zuzenian zaudenen gana ez, kanpina edo hotelen kasua hor, ikuseta hor bisitariek honea etorrita jasotzen informazioa 160 ostatutan jasotzen dutela. Orduan ni aldetik besterik ez, eskerrak eman, ez dakit uemak edo itxi nahi du nahi. Guri tokatzaigu gaurko egitarau hau iztea. Eta azteko eskerrak eman etorri zareten guztioi, eskerrak baita ere Orioko udalari, izlariei, eskerrak bai goizean bai arratzaldean egon zareten hoi, gure gonbidapena onartu duzuen hoi, eta baita ere gaur ekarpenak egin dituzuen pertsona guztioi. Antolatzaileok oso garbi ikusten dugu, zuek esan duzuen bezala, Euskararen gaur egungo egoera ona edo txarra gero
norberak hausnartu dezala, ez dela noski turismoaren ardura edo erabat turismoaren eraginez, baina bai ikusten dugula beste faktore askoren artean turismo ereduak ere izan dezakela eragina hizkuntzaren garapenean eta herri honetako egoera soziolinguistikoan. Hirigintza ereduarekin batera, sozioekonomia ereduarekin batera, kultur ereduarekin batera, Gotzonek ondo esan duen bezala. Horregatik bai, turismoa, beste faktoreak bezalaxe, arretaz begiratu behar dela, eta baita turismoak euskarari ate asko irekiko dizkiola, eta aukerak sortuko dizkiola. Orioko harreragileak aipatu du, hainbat aukera sortzeko aukera dagoela Orioko herriarentzat turismoarekin lotuta, eta uematik ere oso garbi dugu, hainbat udalerri txikirentzako garapen tresna ere izan daitekela turismoa, eta horretan sinisten dugulako gaude hemen. Gaurkoan argi gelditu da, turismoaren esparruan euskarari begira lan asko egin dela, herrietatik lan asko eginda, bai euskara teknikariek, bai kultur teknikariek, eta baita azken momentuan herritarrekin aurrez aurreko harremana duten harreragileek, tabernariek, dendariek, eta lan hori baloratu beharra dago. Ari mutur asko, errealitate asko, bizipen asko, atera dira hemen positiboa izan da, guztienak jasotzea. Eta finean, helburu antzekoak ditugula, uste dugu, hemen bildu garenok, eta horregatik, saiatu behar gara orain artean bezala, bide komun bat egiten, elkarri entzuten, eta, elkarlana finduz, ea turismoa eta euskara batuta, bide bat egin dezakegun, eta Jon Elzok ondo esan duen bezala, etxeko lan asko ditugu denok, baina, bide hori egiten hasiak gara eta bada zerbait. Eta honekin eskerrik asko denoi.